maiatzaren bostean Donostiako Ernestiak aretoan Lokarrik bakerako mahai inguru antolatu zuen. Itzaldira bertaratu ziren 40 lagunek, Paul Rios, Lokarriko koordinatzailea, Xavier Letona argiako zuzendaria eta Martxelo Otamendi berriako zuzendariaren hausnarketak entzun zituzten, bakerako aukerak sendotzeko bideen inguruan. Ikusten dute, ni Bruselaseko adierazpenak aukera berri bat zabaldu duela, ba, nosei arteko alorretik sostengoa eman da elkarrizketa bideko irten bidea bat bilatzeko, eta hori momentontan oso garrantzitsua da. Uste zori, lehenengo oztopa da eta ere jarrera. Ezker abertzaleak, arte eman dituen pausoak sostengatu ditu eta, baina ez du zehaztu zein izango den beren karpena ezker abertzalearen estrategia garatzeko. El segundo obstáculo, la actitud del gobierno, que es obstaculizadora de todo lo que ha venido sucediendo en los últimos meses. Y el ejemplo yo creo que más significativo es que también en octubre detienen a los líderes de Ezker Abertzalea, nos dicen que los detienen porque son miembros de ETA y que a las órdenes de ETA estaban reconstruyendo Bateragune, y yo creo que fue 15 días después el propio diario público, con una filtración de fuentes del gobierno, y dice, no, es que lo que están haciendo realmente es preparar una nueva estrategia. Bueno, ¿en qué quedamos? Si sabían que están haciendo una nueva estrategia, por las vías exclusivamente políticas y democráticas, ¿por qué detienen a estos líderes? Bueno, pues como estos, ha habido otros hechos durante los últimos meses que demuestran que el gobierno no ha adoptado una posición facilitadora de que se puedan producir avances. Beste oztopo bat da, bueno, izataren gainoan eta alderdi politikoengan desfidantza arrasko hautsi du horreko bake prozesuaren porrotak, eta Ezker Abertzalearen azken adierazpenan ostasun handiz hartu dira. Zinez ni uste dut hori. Ba, orduan, inplikatzeko eta laguntzeko listoia gora egin du azken alditik, eta tregua bat zara ez da nahikoa askorentzat, adibidez. Bakea eraikitzeko laukote bat daukagu. Batetik, anoetako proposamena, ez da berria, denok ezagutzen dugu, eta orain arteko prozesu, o 2006ko Loiolako prozesu hori horren oinarrietako bat izan zena, ez da? Hori, gehi Mitxele printzipioak, alde bakarrekotasuna edo unilateralitatea, gehi soberanismoa. Hoiek ongi nahaztu ezkero, emango digute bake prozesua eta borroka armatuaren amaierarako aukera. Eta horrek irekiko luke ate garrantzitsu bat. Lehenengo bakea eta gero politika. Altsasuko adierazpena, han ikusi genuen lehen biziz Ezker Abertzale historikoak, enan deiturikoak, oso apustu garrantzitsua egite zuela eta estenifikatze zuen agertuz mugimendu horretan bai historian eta bai gaur egun dauden oso pertsona garrantzitsuak. Eta horietako urrats bakoitzean elementu berriak agertzen joan izan dira. Esate baterako Iruñako adierazpenean borroka armatua oztopo dela aipatzen da, zeharka, egia da, zeharka aipatzen da. Eta aipatzen da baita ere etari egite zaio zueten eskaera bat. Ez dakit nik nola lotuko zan Bruselako adierazpena. Pentsatzen dut tamainako jendea, era horretako jendea biltzeko, ba, alegina sekulakoa izan beharko dala. Baina biztan da, bueno, alako pertsonak, alako taldeak, alako eskaera bat egin ondoren, ba, eta oso zaila daukala orain eseskorik esatea, eta esango balu, atentatu baten bidez esate baterako, ba oso probable Ezker Abertzalearen enamen zatiketa ekarriko lukeela horrek. Eta esaten du, bat egiten duela Ezker Abertzaleak bultzatutako prozesu demokratikoarekin eta Ezker Abertzalearen hausnarketarekin. Herri honen borrokaren motore dugun Ezker Abertzalea mintzatu da. Eta etak bere egiten ditu haren hitzak. Ez da gutxi, eh? Tremendoa da. Zer esan nahi du egunkaria auziak? Zer
batasunako buruzagiak fiantzaz libre ustea. Zer, ba, Rafa Diezena esate baterako orain. Ero zer, Marian Beitialarrangoitia Hernaniko alkatea libre ustea. Eta, bueno, beste abar txiki alako batzuk. Normalizazio politikoaren lehen urratsa bakea dela, eta gaur egun berau lortzeko beste aukera garrantzitsu bat daukagula eskuartean. Bakoitzak bere arrazoietatik, baina egin dezagun hasia den prozesu honen apologia argi eta garbi eta jo eta zu. Lurrez, itxasoz eta airez. Ni arrasatearra naiz, eta gure herrian esaten den moduan, aurrera bolie. Baina aurrera bolie, bakea lortu arte. Eta gero, gerokoak. Ni askotan, nien karzen bat edit, zenbait alderdi politikoetan da ojo era Ezker Abertzalearen jokabideari beti nota jartzen. Eta horako joera bat, beti Ezker Abertzalearen jokabidea. Logiko ikusten dugu, analizatzea, eta Ezker Abertzalea zer egiten du, zer esaten du, zer egiten ez baino. Alderdi politiko, batzuen parte dut uste jarrera bat. Zote, bueno, ez da nahikoa. Bideo honek iduaz, baina ez da nahikoa. Borondate, irko badala Ezker Abertzale zindari partetik zikloa aldatzen, aldaketatzen bat egun. Inoiz ez gara batu horren modu sendoan eta horren modu majoritarioan Ezker Abertzale zibilak izatea horrekan batu den zikloa aukatu behar da eta beste zikloa batera pasatu da. Uste hori nabarmena dela. Mundu zia bazekien Rafa Diez eta Otegi eta kompainia egizirela, lehen esan duan prozesu horretan Ezker Abertzaleko oinarriak ziklo aldaketa baterako prestatzen, konbentzitzen eta horrekin batera eta ere konbentzitu nahian. Eta kartzela sartu zituzen. Beraz, hau oso zer logikoa ez da. Duaz, ere ez kartzela sartu zituzen, egin gure nati ezpen batzuk izan ez txeber esan duen bidetik. Bueno, ziren ezarriten ari, etxeron ezar berririk, logikoa da, justizia hartuko da jokatzea. Egun ebera, nenak ez zari zenak, ez zertan egin da, horrekaz zertan egin batu. Nik ez dut uste, Espainiako gobernuak eta segitzen egin duen. Espainiako gobernuak egin duela eta ez gara jokatzea. Eta horro bakarrik esplikatzen da, horrek abaren jokabidea eta esuntan justizia den jokabidea. Hau ez dira, aterako berreta gorteko borrokaren ondoren irazi badute. Eta berak badaki ezkerra hartzen, badatela kapazitatea, irteteko profesionetatik izanez, kapazidea retorikoa, jende sinistuko dio da ez, baina bakala kapazidea irten hori jazteko, esateko, ez ez, berreta morteko borrokaren ondoren ekarri dugu herri honetara, jarri dugu agenda politikoan autodeterminazioa, Europako agenda politikoan sartu dugu euskalduntzia, dena da. Espainia gobernuak duela esango, bueno, ba, bera, oso ondo, hartu duzu borrokan batorekin bukatzeko asmoa, gora demokrazia. Aurkeztu aurkeztuen detara, hartzazuak Gipuzkoako diputazioa, sartu zaitezte ezak izenekin koalizioan jaurlaritzakin, eta gero, Espainiako gobernuak eukiko Ezker Abertzale politikoa zigortuta urrengo hauteskundeetan eta urrengotan Ezker Abertzalea kalkulu hori modu. Ez du pentsatuko borrok armatua bukatuta hemendik urte betea handik hilarte batean esango denik Espainiako justizia. Ez hori, aurkeztu egitezen lan joten zerren dauzi, kontaminatu gabeko, helena gotik alkate izan dako perkuperatu. Espainia da, eta Espainiak ez du hori politiko modu horrez baten. Ez dakit, ni uste dut gainera urrengo hilarteetarako metodologia argitzearen hain portatu egitzaten. Ni uste dut berriro joatea sueten batera, eta sueten hori izatea, sueten baten ondorioz, gero izango da berifikagarria, eta izango da iraunkorra, eta baina berriro mai baten giltzea, eta alde batetik, eta Espainiako gobernuaz aldetik. Eta ondoko mailan giltza alderdi politikoak, uste dut, metodologioik abortuta du. Eta Ezker Abertzale zibila da bilena da, ziklo aldaketa erabateko baten bila, eta gehiago borrokar martuari bukaera mando dio zera erotik. Ni seguro nago, hilabete hauetan, Arnaldotegi Rafa Diez, Benetza Hueta eta kompainia kalean balira, gaur egun zer dozkik prozesu aurrerako baten egon jakin.